Eskolan lagunak egin zituen segituan, naiz eta tarteka bakar-bakarrik aurkitzen zuten. Pentsakor, baina itxura zoriontsuarekin, ideia zoragarriren bat izan duenaren, edo bere zereginak eten dituenaren antzera. Hasieran, jarrera horrek irakasleak harritu egiten zituen. Zer egiten duk hor, bakar-bakarrik? Pentsatu, zertan? Hainbat gauzatan, esan batzuk. Ez dakit, nire buruari galdetzen diot, ea zergatik diren laranjak borobilak eta platanok ez. Zergatik dituen 11 zenbakiak 2 bat. Zergatik ditudan 2 hanka, 2 oin, 2 beso, 2 belarri eta sudur bakarra. Irakasleak txundituta geratzen ziren, eta normalean ziurtasun handiegirik gabe erantzuten zioten. Ariketa haietako batek zera esan zion. Oso ondo iruditzen zaidak pentsatzea Maiti. Oso garrantzitsua da nork bere buruari galderak egitea. Horietako batzuek erantzun garbiak dituzte, baina gerta daiteke beste batzuek ez izatea. Zera proposatzen diat? Galdera horiek bururatzen bazaizkik apuntaitzak, besterik gabe. Eta agian, egun batean erantzuna ahal izango dizkiagu. Horregatik, Maitik bere buruari egiten zizkion galdera batzuk apuntatu zituen denboraldi batez. Zergatik zituzten adarrek zuhaitzak? Zergatik petaloek loreak? Zergatik azkazalek eskuak? Zergatik begiradek begiak, begiek aurpegia eta ideiek burua? Zergatik zituen 8 zenbakiak 2 0, bata bestearen gainean?